Aralarko mendilerroaren bihotzean, Nafarroako txoko magiko batean, mendeetako historiaren eta debozioaren lekuko izan den santutegia dago. Aralarko San Miguel. Aralarko mendilerroa ingurune natural bat baino askoz gehiago da. Bertako basoak, gailurrak eta haranak leku sakratua izan dira antzinatik. Eta bertan gure arbasoek euren igarobidearen aztarnak utzi zituzten. Kondairaren arabera, San Miguel Goiaingeruak Teodosio Goñikoari emandako laguntza eskertzeko altxatu zen santutegia. Kontakizunak dionez, Teodosiori ermitauz mozorrotutako deabru bat agertu zitzaion gurutzetatik etxera itzultzen ari zela. Eta esan zion bere emazteak morroi batekin engainatua zuela. Etxera heldu orduko amorruak itxututa eta jeloskor ezpataz hil zuen bere ohean etzanda topatu zuen bikotea ohartu gabe bere gurasoak zirela. Penitentzia gisa aita santuak zigor latza jarri zion. Mendietan barna ibili behar zuen, gurutze bat soinean eta katez lotuta harik eta azken horiek hautsi arte. Aralar mendian noragabean zebilela, egun batez herensuge bat agertu eta Teodosiok Miguel Aingeruari eskatu zion babesa. Aingeruak piztia akabatu eta kateetatik libratu zuen. Horregatik eraiki zen santutegia, eskerrak emateko. Barnealdean kateak daude eta erritu bat egiten da bertan. Diotenez, 3 aldiz euren azpitik igarotzea zorioneko seinalea da. Istorioaz haratago, jakina da kristautze aurretik ere Aralarko mendilerroa inguruko antzinako biztanleentzat toki sakratua zela. Monumentu megalitikoen aztarna ugari aurkitu dira. Horiek erakusten dute, arbasoek bazituztela euren kultuak. Naturarekin, emankortasunarekin eta bizitzatik heriotzarako ibilbideari lotuak. Kristautasuna iritsi eta edatzearekin batera, lekua kristautu eta San Miguel Goiaingeruari eskaini zitzaion. Bera baita irudi nagusi bat gaiztakeriaren aurkako borrokan eta bidaiarien babesle. Santutegian eraikuntza eta berreraikuntza ugari egin dira mendeetan zehar. Bere jatorria 10. mendekoa da, naiz eta egungo eraikina ondorengo hainbat handitze eta eraberritzeren emaitza izan. Santutegiko oinplanoak 3 nabe ditu, 4 tartetan banatuta. 12. mendearen bukaerakoa da. Estilo erromanikokoa. Barnealdean kapera txiki bat dago, nabe nagusiaren 3. tartean. Geroago egina da eta 2 isurkiko estalkia du. Barnealdean, presbiterioaren buru ageri den erretaula nabarmentzen da. Aurrealdean esmalteak eta harri kristalak dituena. Europako erromanikoan egindako esmalteen artean maisu lana da. 12. mendekoa. San Miguelen irudia 18. mendeko erlikia ontzia da, erdi urreztatua den zilarrezkoa. Barnean zurezko taila bat du, kondairaren arabera San Miguel Goiaingeruak bertan utzi zuena Teodosio Goñikoari laguntzera joan zeneko hartan. Urtero, milaka erromes hurbiltzen dira santutegira, San Miguelen omenezko jaiak ospatzera. Ospakizun hauek santutegiaren eta inguruko biztanleen artean dagoen lotura sakonaren seinale dira. Aralarko San Miguel santutegia, historian zehar, Nafarroako erresumaren erreferente kultural, espiritual eta erlijiosoa izan da. Gurtza leku gisa duen funtzioa zarago, Nafarrentzat bilgune, aterpe eta nortasun ikur izan da. Historia, natura eta espiritualtasuna batzen dituen santutegi honek, hausnarketara eta eskualdeko sustrai sakonekin lotzera gonbidatzen duen lekua izaten jarraitzen du. Natura, mendiko kirolak, artea, kultura edo erlijioa maite badituzu edo, besterik gabe, leku ederrak ezagutzea gustatzen bazaizu, ez izan zalantzarik. Eta zatoz, Aralarko San Miguel bisitatzera. Eta azkenik, bideo hau gustatu bazaizu, emaiozu like bat. Eta harpidetu zaitez gure kanalean, antzeko bideoen jakinarazpenak jasotzeko. Eskerrik asko eta laster arte.